Telebista, bideojokoak, tabletak eta mugikorrak itzalita eta gordeta egonen dira, 10 egunez Urruñako San Frantses Xabier ikastetxean. Haurek eta familiek badutela sensibilitate bat, orai badakite pantailak bertirela mugatu, ez dela demora gehiagi pasatu behar pantailen aintzina, badakite aktivitate fisikoa egin behar dutela, badakite loa berdela zaindu. Prestaketa lanak egiten dituzte aitzinetik aurrak motibatu eta laguntzeko. Zaila da, pantailak baztereratuztea eta hori berdugu landu, berdugu aipatu, ikusi elgarrekin zer diren deskonexioaren onurak. Bere maitan dituzten gaitasunak azkartzen dituzte eta azkenean erronkaren lehen egunerat ailegatzen direlarik, ba, konfintxarekin heldu dira eta parte hartzea handiak izaten ditugu. Eskolek, guraso batzordeek, elkarteek, mediateka, liburutegi, herriko etxeek eta bar aktibitatea. Deak eskainiko dituzte 10 egunez, aisialdia proposatuz ikasleek erronka honetan parte har dezaten. Uste dut oso ongi. Zentaz aktibitateak badugu eta etxean bada tele besta eta joaten naiz direktuki nire ogia zortako ez da posible. Ez bat ere zen, eta maite ditut kirola eta dena. Nik surfa, urtbia, nahiago dut aktivitateak egitea. 10 egunez pantailak utzi zeneko erronkak 20 urte betetzen ditu aurten. Erronka hori bada 2003, badu 20 urte asmatua izan dela, hori Quebecan asmatua izan zen, eta guk badu 6 urte eramaten dugula. Iparraldeko 1500 ikasle inguru hartzen dute parte aurten, 19 egitura ezberdinetakoak. Erronka egin eta gero galdezketa bat egiten dugu gurasoeri eta hartzen gira, aurrak egiten duelarik erronka, familian ere pantailak gutxitzen direla. Demora berean burasoek nahi dituzte aurrak lagundu, nahi dute adibide ona erakutsi. Nire arreba ez du egiten, eta nire aita eta ama, aita bai eta ama ez ere. Ba da, baina ez dut asko erabiltzen. Ba nik hogeita 10 minutu. Ez ikusi pantailak. Bai. Bai. Nire aita bat ere zen eta beti gauean giratzen du telebista lo egiteko. 50.000 aurreta gazte baino gehiago keman dute izena orotara Frantzian, 100 eskola eta lizeo kartzen dute parte eta urtez urte gehiago dira. Motibazioa txikitzeko egunero 6 puntu lor ditzakete, pantailak baztertuz eta eskolako kontagailuan ezartzen dituzte. Eta inguruko kirolari ezagunen sustengua ere badute. Gure eskolaren inguruan ospetsuak direnak eta kirolariak eta artistak direnak gauzak jadanik lortu dituztenak eta etortzen dira aurren sustengatzerat. Azken datuen arabera aur gehienek, klasean baino denbora gehiago ematen dute pantailen aurrean. Bi euren baino gehiago pasatzea aixi pantailean aintzinean egunero gehiagik eria dela eta badakigu bataz beste horrek 4 eta 11 minuta pasatzen dituztela. Beraz, bada zerbait egiteko, bada hezkuntza bat egiteko eta hezkuntza hori egiteko bada sensibilizazioa, baina bada ere ariketa bat. Eta ariketa honekin eguneroko bat, txapa bat eta gida bat ere jasotzen dute parte hartzaileek. 10 eguneko erronka bereziari ekin diote jada.